Gaurkoan txalakari. Beno, Lander eta Ola naiz, aktorea naiz edo hori esaten dute, eta Bilbokoa naiz. Bueno, hasi nintzen gidoilari moduan, baina labur metraietan eta horrela, baina etere, momentu berean hasi nintzen ere arte dramatikoa ikasten, Getxon, eta bueno, bi gauzak batera egiten hasi nintzen, eta jarraitzen ditute bi gauzak egiten, eta bueno, ba, posiz, niri asko gustatzen zaite historia kontatzea, bai idazten, bai zuzentzen edo bai aktore moduan, eta momentuz primeraz hori da nire misi modua edo nire lanbidea, eta bueno, espero dut horrela jarraitzea. Ba bai, ba, pizka bat, akojonatuta nengoen, zen ikaro, ni batu eraz hitz egiten dut, edo bizkaieraz, baina ez ikas. Eta karo, gidoia ikas zen, eta nik usin nuenean, izan zen baina, hau zer, ni gauratzen dut beti ikastolan eta horrela pasatzen duen genuela, egiten genuela hori, ba, ni, zu, ura, baina ika, esekulaz genuen egiten. Eta karo, ze, bueno, ze bizkaien ez da erabiltzen. Eta ikusi nuenean, esan nuen, baina hau zer da, ikas. Eta gero, bueno, gero tokatu zaite beste alditan egitean ikas, eta ja primeran, eta bueno, orain Fausto egiten dugunean ere ikas hitz egiten dut, eta bueno, menperatzen dut, baina demora hartan izan zen susto handia. Eta ere, bueno, pelikula batean nire meretxe urte neukan, eta pelikula batean ba, egitea, ba, beti ez dakit, eta ematen zaizu, ez dakit, hore bat da, baina alde berean, ba, hori, presio bat dago, eta gainera oso Ane Gartiburua zen protagonista, osea oso peli, bueno, celebrea zen, eta bueno, beldurra baina postasunez. Buah, eske, adibidez, sukalde kontuak egin nuenean, ba, eraman ditut hartik, ba, lagun pillo, ba, ezagutu nuen Galder Pérez, Mikel Losada, Itxibel Garmendia, Barbara Goenaga, Isidro Fernández, jende asko orain lagunak direnak, eta nitzako hori izan da nire gauzerik nabarberenak izan dira hori, ba, jendea ezagutzea. Eta gero, pelikularen aldetik, ba, oso importantea izan da nire, bueno, nire bizitzarako, ba, Otxo Pellos Baskos egitea, ze arrakastan nire eukiduelako, edo La Makina de Pintar Nubes, oso nire lehen filmea izan zen, eta oso film polita izan zen, oso, bueno, festivaletan egon zen, sinematan ere, baina ez da, ezke bat aukeratzea oso zaila da. Nik aukeratuko nuke sukalde kontuak, baina batez ere hori ezagutu nuen jendeagatik. Ez zuen inor, espero, ez dut egiten duzunean filme bat, batzutan esaten duzu, jo, film hau, emango du, gogor emango du, eta izugarrizko arrakastaukiko du, eta gero ez du inor ikusten. Eta beste batzutan egiten duzu film bat, eta, bueno, ondo dago gidoia, autoriak gana dira, baina ez duz espero, ezke hau izan da, bueno, boom hau izan da ikaragarria, ez genuen inor, espero, ez zuzendaria, ez beste aktoreak, bestatzen genuen hori, okiko zuela, jendezu ikusiko zuela, hori, zegoelako, bazakite, Carmen Machita golako, edo Carle Jade, edo Dani Rovira, edo Karalago, oso aktore ospetsuak, baina zuen inor, espero, izan duen arrakasta, eta, bueno, hori, ba, berezia da, bizitzan behin gertatzen da, eta, bueno, ba, orain disfrutatzen. Ba, Fausto bere harima saltzen dio demokraziari, demokrazia deabrua da momentu honetan, eta gero, zure harima saltzen duzunean, ba, gauza batzuk irabazten dituzu, baina galtzen duzu beste guztia. Eta, bueno, ez dut zer gehiago kontatuko ikusi behar duzu, eta, bueno, sartu dugu musika, teknoa, rapa, euskal rapa, edo bertsolaritza ere, eta oso estetika berezia du, eta nire pertsonaia Valdez da, deabruaren kide bat, eta oso pertsonai agresiboa da, oso pertsonai animalia da, basatia, eta, bueno, ikusi behar duzue, hor utziko dut. Bai, beti zuek ukitzen duzunean exito bat Espainian edo, gero Euskal Herrian hobeto tratatzen dizute eta gehiago baloratzen dizute, eta nire ustez oso, bueno, oso injustua da, ze jende asko dago hemen, duela, oso, dara mala hemen, hogei edo hogeita mar urte egiten, antzerkia egiten, sinema egiten, telebista egiten, eta gainera, bueno, maian dikoa, eta, pues, ez daki, baina Euskal Herrian zagozelako, ba, ez dizute baloratzen, baina bat batean eukitzen duzu exitoren bat Espainian edo Madrilgo telesail batean, eta bat batean zara la hostia. Eta, jode, euki behar da gauza, ba, ze jendea hemen, haze gozatzen zaio mendik ateratzea, jendeari, oza, lan egitea atore moduan Euskal Herrian oso zaila da, eta hori ja oso, ez da, baloratzekoa da. Eta, ba, hori, batxutan, egin behar zara oso arrakastatzua Espainian hemen ez dakit izen bat eukitzeko, eta hori nire ustez injustua da. Maite duzunarekin gozatu, askatasunei galak zapalduz, zure nortasunak zaskutatu, barruko gogoa tarrikatu. Maite duzunarekin gozatu, askatasunei galak zapalduz, zure nortasunak zaskutatu, barruko gogoa tarrikatu.
iritsita, pozak zoratzen. Ba, jogurina gure laguna da, eta esan zigun ba hori Diego Perezi, Ilenia Baglietori eta hirurok ba, bere bideoklipan parte hartzeko, eta gu ba, jogurina esaten badu, vamos, fijo, hor gaude. Bai, bai, eta oso lagun bina da, eta gainerako oso politak egiten ditu. Berarekin egin genuen lan sekula bai, duela lagurte korrika kulturalan ere, beste antzes lan batekin, Mikel Osadrekin, Alder Perezekin, eta Lolia Historikarekin. Eta, bueno, niri jogurina egiten duen showak, asko gustoko ditut, eta deitzen didanean hor egongo naiz. Boa, ni oso eklektikoa naiz, niri, bueno, asko gustatzen zaite Elvis Presley, Los Beatles, Silvio Rodríguez, Tontxu, Pablo Milanés, George Brassens, kantautoreak batez ere. Elvis izan exik, bueno, Rafael ere gustoko, bost aldiz ikusi dute kontzertuetan, es un poco lamentable decir esto, baina alase da. Eta ez daki, eskiri denetari gustatzen zait, musika ona bada ere pelikuletako banda sonorak ere gustoko ditut, ez daki, niri denetari gustatzen zait. Bueno, ba, zelan ikusten duzu euskal sinemaren futuroa? Hori galdera bat, eta gero, erreala urten zelan geratuko da? Oh! Bueno, ni euskal sinemaren etorkizuna oso ondo ikusten dut. Loreak izugarrizko ateak ireki ditu ba, bere nominazioarekin, oso pozik gauz guztiok. Eta gainera gauza honak egiten ari dira, oso zuzendari berri oso onak ateratzen ari dira, labur metraiatik etorritakoak, eta ni, ez dakit, nik uste dut, bost hamar urte barru euskal sinema oso leku onan, bueno, bere, egon behar den lekuan egongo dela. Eta oso, ez dakit, denok itxoropentzu gauz, eta, bueno, posik gauz, oso zuzendari tanda ona dator. Eta aktore onak ere. Eta errealarena, bueno, claro, ni no voy a quedar mal, baina ni atletikoa naiz, oso atletik zalea, eta, bueno, errealari gertatzen dena, ba, pizka bat berdin zait. Niretzako importanteena ba, atletik ondo geratzea da, bigarren mailara ez jaistea, eta barkatu, Gipuzkoako jende guztia, baina eske Bilbokoa naiz, horaze da, sentitzen dut. Nor da zuretzat egon den Euskal Herrian pertsonerik importanteena, historian zehar?